Kaixo eta ongietorri zinemazale guztioi. Hasi da 67. Donostiako zinemaldia. Eta nazioarteko jaialdi honetan gertatzen den guztiaren berri ematen saiatuko gara Zurriolako butaka saioan. Guzti hori elkarlanean eginen dugu. Eta nortzuk eginen dugun? Ba berriak, 11 telebistak, Kanal Dudek, Gaztezulok, Irutsuloko hitzak eta zinea.eus atariak. Lehenengo saioan, gonbidatu bereziak izanen ditugu. Batetik, Iker Ganuza ekoizlea izanen dugu bertan, Barados dokumentalaren inguruan arituko zaigu. Bestetik, Moriarty etxekoak etorriko zaizkigu, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga eta Jon Garaño. Aurten, sail ofizialean lehiatuko da La Trintxera Infinita pelikula. Bukaeran ere, gure kazetariek izanen dute solasaldirako tartea, baina bestelako edukiak ere izanen ditugu. Kanal Dudeko lagunek, zinetika atala estreinatuko dute aurten gurean. Beraz, aitzakiarik ez, has dadila zinema maratoia. Hasieran esan bezala, Iker Ganuza dugu gurekin, Barados dokumentalako ekoizlea. Kaixo, Iker? Kaixo, egunon. Zer modu zaudete, orain zinemira saileko hasierako galan estreinatuko da dokumentala, Barados dokumentala, gogoz? Bai, bai, oso gogoz, bai, pozik gaude, hemen aukera izatea gure filma estreinatzeko, bueno, ya duela urte bat, edo gehiago, urte bat eta erdi hasi genuela proiektu hau, eta, bueno, oso ongi irutzen zaigu hemen estreinatzea, bai? Bai hori. Ea, emaitza zein den, ezta? Bai. Gauza bat, Grezian dauden errefusiatuen inguruko dokumentala dugu, Barados dokumentala, ideia hori nori okurritu zitzaion? Elena Tabernari, zuzendaria berari, edo nori? Bueno, ideia eta iniziatiba ONG batena da, Zaporeak. Zaporeak hemengo ONG da, eta Grezian Baskariak prestatu eta errefusiatu ematen die, errefusiatu kanpoetan edo Atenasen ere bai. Orduan Zaporeak Elenakin jarri zen harremanetan eta bueno, proiektu bat egitea proposatu zien Elenak. Gero esan zuen egiten aldugu zerbait handiagoa edo luzeagoa edo interesgarriagoa eta bueno, hola pizka bat abentura honekin hasi zen gauza eta azkenean daukaguna filme luze bat da, dokumentaria, baina luzea. Esan behar nintzun, hasiera batean, ea enkargu batzen, baina ez, ideia proposatu, eta gero Elenak proposatzen du dokumentala egitea. Hori da, hori da. Vale. Eta gero, bueno, gero Elenak eta, bueno, taldeko ni ere bai, eta besteak joen ginen Greziara, eta han pizka bat hasi ginen improvisatzen, bueno, jendea aurkitzen, elkarrizketak egiten, konfiantza hartzen jendeakin, eta, bueno, ja, dokumentala pizka bat organikoki joan zen bide hartzen, ez da? Hori da. Zuri dagokizunez, ekoizlea zarazu, finantziazioa lortzeko, dokumental hau egiteko, nolako bidea izan duzu, eh? Bueno, aurrekontua oso txikia izan dugu, eta, bueno, finantzak eta lan egin dugun guztiak voluntariokoki edo kooperatiba bezala egin dugu, kooperatzen, eta gero jasoko dugun dirua, ONG honetarako izango da, Zaporeak ONG-arentzat izango da. Orduan, bueno, jende guztiak, tekniko guztiak, ia-ia diru gabe parte hartu dute. Eta orduan, bueno, gastuak, Greziako gastuak eta postprodukzioko gastuak eta hori, bai, finantzatu dugu guk eta Zaporeak ONG-a. Bertara joan zineten, esan duzu pixka bat improvisazioarekin ere jokatu zenutela, baina oso errealismo handiko dokumentala dela esan dezakegu? Bai. Uste dut dela han gertatzen denaren irudi bat, ez? Edo, bueno, Europa guztian gertatzen ari denaren irudi txiki bat, pertsonai batzuekin, baina irudi hori oso erreala da eta han gertatzen dena da, ez? Parte hartzen duten guzti horien konplizitatea ere lortu duzue. Bai, eta beste ONG-ren konplizitatea, bueno, jendea aurkitzeko, errefusiatuekin hitz egiteko eta gero konfiantza hartzeko, eta bueno, bai, gertatzen dena, dokumentari hau ematen duen irudia ez da Greziara iristeko abentura horretakoa baizik eta, bueno, ja Europan dagoen edo Grezian dauden errefuxiatuen irudi bat da. Ja, bertan bada emakume bat, Kamerungoa, Leoni Amanjek, esaten duela borrokatzen jarraitu behar dugu. Guztien grina borrokan jarraitzea da, han aurkitu dituzuen guztiena?
Bai, baina batzuek ere bai, bueno, desesperazio handiarekin edo ez dakit nola esan, energia gutxiakin daude ja. Zeren ja, iraun dute denbora asko Greziara iristeko eta ja bai. Grezian itxoiten ala egoera pixka bat arraro batean. Ezin dute lan egin, batzutan egun guztia pasatzen dute ez ere egin gabe eta orduan batzuek daude pixka bat desesperantzakin. Gero, agertzen da ere kanpamentu bat, Moria kanpamentua, momentu batean ere, bai. Bertan grabatzeko zailtasunak izan zen ituzten? Bueno, debekatua dagoan grabatzea, orduan egin dugu pixka bat, improvisazio hori eta... Baina orduan trabak izan dituzue edo ez? Bai. Printzipioz, ez dute usten errefusatuen kanpoetan grabatzea. Orduan, bueno, beti egin dugu beste moduko baimenek eskatu gabe eta pizka bat ola gerrilla moduan. Ja. Badaude momentu politak ere bai, badago momentu bat non 12 urteko neska afganistar batek esaten duen bera kontatzen du lau hizkuntza badakizkiela, momentu hunkigarriak ere badaude dokumentalean. Bai, egia da. Eskean aurkitzen duzunean hango umeak edo aurrak, hori bai. Oso hunkigarria da zen. Beraiek esperantza handia daukate eta bueno, poz handia ere bai, mm-hmm. baina jode, dauden egoera oso larria da, ez? Eta orduan kontraste hori nire beti harritzen zait, bai. Bai. Aipatu duzu dokumental honekin jasoko dena dala zaporeak elkarte hau ere laguntzeko, babesteko. Bai. Ze bide izanen du orain dokumentalak? Beste lehiatuko da beste nunbait edo ja areto komertzialetara joanen da edo bueno, areto komertzialetan, zinetan egongo da, estrenatuko da urriak 4an, ez hemendik bi astera. Bai. Eta han, Euskal Herrian eta Espainia guztian egongo da, ba, zine aretoetan edo herrietan ere bai, mm-hmm. distribuzio luze bat izango du. Vale. Eta gero ere bai, beste zinemaldietan, Europan zehar eta beste herrialdetan egongo da ere bai. Hau Elena Tabernarekin egin duzu? Bai, hori da. Zer moduzkoa da Elenarekin lan egitea? Ba, oso esperientzia ona, bueno, ja bai. Ezagutzen dut duela asko. Baina, bueno, abentura hau bereziki ona izan da, zeren oso, bueno, farra asko egin dugu, jende oso interesgarria eta berezia aurkitu dugu. Eta, bueno, abenturatxo txiki bat izan da, baina polita, esperintza ederra. Vale, eta orain eskuartean, baduzu beste proiekturik, Iker? Bai, baukat, bai? Bueno, ja bukatu dugu Akelarre filmaren grabaketa, Pablo Agueroren filme bat da, eta sorginei buruz, eta sorginen ehizta, nola esaten da, bai? Ehiztari buruz, 17. mendean kokatua Euskal Herrian. Uh-huh. Eta filmea, bueno, orain ari gara montatzen eta soinuarekin, musikarekin eta bar, eta hurrengo urtean ja prest izango da eta aretoetan ikusiko alduzute. Suposatzen dut orain izanen dituzula bilerak, elkarrizketak eta baduzu astirik zinema zere gozatzeko zinemaldian? Ba, bueno, nire filma ikusiko dut, hori da, gozatzekoa da, zazpireun pertsonekin, ea nola claro. Jasotzen dute. Eta, bueno, saiatuko naiz beste filmeren bat ikusten, bai, asko ez, baina bat edo bi ikusiko ditut, bai. Bueno, guk zorterik onena opa dizugu, gainera helburua zein den jakinik, areta gehiago, gonbitea vale. Luzatzen dugu, eta eskerrik asko gurekin izateagatik, vale, Iker. Eskerrik asko, mi esker. Bueno, gaur estreinatuko den beste euskal ekoizpen bat, animaziozko labur metraia izanen dugu, Lursaguak film laburra hain zuzen ere, Zabaltegi eta Bakalerean sailean lehiatuko da, eta bere zuzendariarekin, Izibine Oinederrarekin, elkarrizketatxo bat izan dugu. Ikusi. Bueno, lehen zikxuz erabiltzen dut sinopsi moduan, amu moduan baita ere ulertzeko pelikula. Pelikula nahiko kaotikoa da, orduan lehen zikxuzek nola bere baitan biltzen dituen hainbat lursago edo hainbat zatorren ideia irudi hori. Orain, momentu honetan, milioika, espezie arraroko milioika zator ari direla lurra birrintzen, eta lur horrek adierazten du gure sistema kulturala edo. Orduan, irudia oso potentea iruditu zitzaidan, eta etzan izan irudi hori
erabili nuena pelikularen hasieran, ez? Ba, pelikula egiten ari zela ideiak lotzen dituzu, hola da nere egiteko modua, ez dakit pinturati datorren, marrazkiti datorren, nolabait lotura hoietako batean sortu zen hau eta oso potentea iruditzen zitzaidan, biltzen zitun bere barruan transgresoreak zian hainbat nere ustez emakume, espezie arrarokoak eta lurrari lotuta transgresio hoiek, ez? Lan arrazional baten ondorio, baizik eta bueno, lurrari lotutako lan ilun eta isil batean dauden hamaika emakume batzeko modua egiten du zitak, ez? Orduan nire pelikula ere esan leike dala olako mikrohistoriez osatutako narrazio bat, komila artean, eta batzen ditu oso ezberdinak dien emakume transgresoreak. Ze bestela oso zaila da pelikula esplikatzea. Beti, pelikula guztiak, nire pelikula guztiak esplikatzea oso zaila dan bezala. Azkenean, nik uste dut ez detela mezu bakarraren aurkakoa naizela, edo diskurso bakarraren aurkakoa, edo holako, ba, lurxagoak esaten nahi duen bezala, pixka bat handerrauna da nik esan nahi dedana, ez dakidalako esaten, eta orduan horregatik erabiltzen dedalako marrazkio animazioa, sentitzen dudan intuizioetaz hitz egiteko. Osake, intuizioak dira, loturak dira, egiten ditudanak gai desberdinen artean, marrazken bitartez jorratzen ditudan gai desberdinen artean, baina intuizioetaz ari naiz, eta ez diskurso hegemoniko, eta ez justu horren oso aurkanago, eta ez nintzateke kapazen dituko esateko. Hau da nire mezua, hau da nire pelikula, pixkaz Hollywood sonatzen dit edo, olako main estreina. Eta lehenengo pelikula, izan zela Ezurbeltzak, harrapatu ninduna ola, oso gazte, eta hor norbait esaten animatu egin zazu hau, eta pasatu nintun zazpi urte beste gauzak egin behar nitulako. Han ikasi nun gauza bat, eta gero prozesuan zehar edo lan beste proiektutan erdigaldu egin nuna ikaskuntza hori nahi izan dut berreskuratu. Eta zan, lehenengo egiten dituzun marrazki horiek, marrazki horien espiritua edo arima edo ez galtzea prozesuan. Ez izatea marrazkiak egitea eta beraien marrazki horien zentzua izatea funtzionala. Oda, historia bat kontatzeko behar duzu marrazkien bitartez garatzea, ez? Eta orduan marrazkiak izan behar dute ahalik eta simpleena animazioan mugitu ahal izateko. Justu hori egin izan dedanean ez du asko funtzionatzen, naiz oso gustora gelditu emaitzarekin. Eta Ezurbeltzak bazun, ez? Haintzan oso marrazki handiak ziren eta mugitzen ditu marrazki guztia, ez? Kasu honetan ez dut hori horrela jarraitu, baina bai espiritu hori intentatu den mantentzea lehenengo egin dituen marrazki haiek bukaera arte ukitzea behaien indarra. Eta gero, beste pelikula batean, beste ikasgabe bat izan zen, talde bat sortzea. Animateko ez izatea hain tragikoa pelikulak egiteko, zet, azkenin tragedia baten bihurtzen dira, hainbeste denboran utzi behar diozulako pelikulari, ez? Osa, zeure gainean ematen dezulako, ez? Orduan, pelikula hau egiteakoan animadore bat izan dut, eta izan dut beste persona bat hor egon dana demorazuna, lotzarregi dana, nire laguna, segitzen dugu lagunak izaten, animazio pelikula eta gero. Izugarria da, pelikula bat amaituta gero, norbaitek hartu pelikula hori, eta bere pelikula horrek duen bizitza, izan dezakeen bizitza hori aurretik programatzea, diseinatzea, eta hori, festibaletatik festibaleta bidaltzea, ez? Bestela gelditzen da pelikula kajoian, edo bestela gelditzen da zuri oraindik ere beste fase bat, beste lan karga izugarri bat, pelikula hori bilatzeko, eskaparatea non egongo zen, pentsatzeko, diseinatzeko, eta gaina egiteko lan hori. Orduan, niretzat izugarria da. Nik uste dut izugarrizko bizibilidadea mandiala. Osa, ez bakarrik komunikabideek, ez? Euskal Herriko komunikabideek momentu jakin baten etortzan igana esateko abertze zer da egin dezun gauza hori, ez? Ez da hori bakarri, baizik eta nazioartean ibili izan naiz pelikula defendatzen, eta ez dakit Euskal Herrian, eta gual pixkat, bada pentsamentu kritiko bat, baina ez dakit badagoen tokirik animazio pelikula batentzat. Nolabait, kanpora joaten zeanean edo animazio jaialdietara joaten zeanean, ikusten duzu badula zentzua beste animazio pelikulen artean, zureak badula zentzua eta zentzua baino gehiago badula maila eta ez, baloratzen dela. Hemen ikusten duzu zinemaldian sartzen bazaituzte baloratzen dela, baina hortik aurrera ez dakit zemateaino badagon kultura bat edo sentsibilitate bat jarri eta laburrak ikusteko edo laburrak baloratzeko. Hori iruditzen zait pelikula egin dedala jende guztiarentzat, hau da ez dela bat ere pelikula mentala edo, osea que
Nik uste, edo zein jarriko bazan ikusten, arrapatuko lukela zerbait, edo ez, igual lagako luke oso lehor, baino bada gauza bat, konexio bat, ez? Osa, zu konektatzen zea, ala etzea konektatzen, baino ez dezu behar edukazio bat hori ulertzeko inondik ere, ez? Dia, bueno, baino ez dut uste jartzen geanik ikusten, ez dut uste jartzen gaituztenik ikusten. Ez dago ikusle idealik edo, eta ondo dago batek esaten dizuna, ez dut ulertu eta moskeatzen dana, eta moskeoa transmititzen dizuna baita ere. Eta baina nola baite badago horrez, ba, bueno, bintza pelikularen aurrean jarri da, eta hori interesgarria da, moskeoak ere oso interesgarriak dira, zeba jendea moskeatzen dan zenbait gauzen aurrean. Izugarri horbitz ezait, zinemaldian egotea, eskaparatea izugarria delako. Daukagu, eskera gual asko konturatzen, amailako zinemaldi bat, daukagu Euskal Herrian, eta hori erakusleio izugarria da. Pelikula estrenatzea zabaltegi eta bakalera moduko zail batien ikustet berriro ere bere antzekoen edo familiako pelikulekin dagola, tokia hori dela, eta niretzata placer bat, ora, izugarria. Aurreratu bezala, esan dizuegu Moriarty etxekoak gurekin izanen genituela. Hemen daukat, Aitor Arregi. Kaixo. Kaixo. Arazo bat daukat, Aitor. Zuek etorri zarete sail ofizialian La Trintxera Infinita aurkeztera, baina hiruak etorri zarete, eta gure Zurriolako butaka saioan, ez dakagu denentzako lekurik. Bai, hiru aulki, eta hiru gonbidatu gehini aurkezlea lau, arazo txiki bat. Proposamen bat egin nahi dizuet. Entzuteko prest? Bai. Bueno, nire proposamena zera da, zuetako batek, gainentzeko biak elkarrizketatzea. Zuen artean alegia egitea elkarrizketa. Nola ikusten vale. Duzu? Ondo, oso ondo. Bai? Nahez un izatia? Bueno, egin dezakeguna da, ba, aurkeztu zuen burua, norri izan daiteken ikusteko. Ah, vale. Saldu zure burua. Vale, vale. Bai, zer esan entzen nuke, zu aurkezle izateko, venga, konbentzitu nazazu. Ba, nik usteot... Bueno, ni ez, konbentzitu gure ikusleak. Bale, horra ez da? Horrera begiratu eta konbentzitu. Ba, ni nahi zuen auta gaia, seguro baina, nahi bat zu espektakulua, nahi bat zu polemika, nahi bat zu... Beste egingo izute, beste entrevista, ba, jatorrak eta ala baina, nahi bat zu zerbait bihar dezalako engantzatzen duena, ni nahi zuen auta gaia. Balio du horrek? Balio du, Aitor, balio du. Aitorren hautagaitza entzun dugu, baina orain gurekin daukagu Jose Mari. Kaixo, Anabel. Kaixo, Jose Mari. Ui, ze hau txajarri da zu. Ja ensaiatzen hasi naiz, nire burua saltzen ari naiz. Bale, orduan badakizu, hiru zuzendariak etorri zarete La Trintxera Infinitari bai. Buruz hitz egitera, saile ofizialen lehiatuko dena, baina batek eginen die elkarrizketa gainontzeko biei. Zure hautagaitza aurkezteko prest? Prest. Kamara ere prest, orduzu. Bueno, nik uste, ni izan behar dudala aurkezlea, ze betidanik nik galdera egilea izan naiz. Eta nire soziek hori argi dakate, badakite, baina hau txikitatik egiten duten zerbait da, beti galdezkari naiz, eta beraz ze pertsona hobeagorik ni baino ez hori egiteko. Hori da nire autogaitza. Hortxe Jose Mari. Tira, Jose Mari eta Aitor entzun ditugu, baina hirugarrena falta dugu. Jon, zure autagaitza entzuteko prest gaude. Bueno, ba, nik usteet kamerari, ezta? Kamerari, venga. Bai. Profesionalako ezela. Venga, ba. Ba, nik usten dut, nik izan behar dutela aurkezlea, eta, bueno, arrazoi nagusienetako bada, kazetaritza ikasi nula, horrek ere balio beharko luke, ezta? Eta horrez gain egin ditu nire, bueno, pinituak edo argian entrevistatzuk egin ditu 2000 eta 2004 urte bitartean zineari lotutakoak asko eta orduan ofizio pixkatu ustez badakatela. Eta hortaz gain, ustez nire sozioek nahiko gaizki egingo luketela. Eta orduan ba, hori ebasteko behintzat, bueno, nien ez oso nahi izango, baina beraiek txarragoak. Bueno, esaten didate lankideek aho batez onartu dutela zu izatea. Claro, Jon, normal. Onartzen diguzu gonbitea? Jakina baiet. Utziko dizu nere lekua. Ai ama. Vale, mikro aldatuko dugu. Vale. Utzi mikroa hor, gainontzekoentzat eta hau zuretzak utziko dut hemen, vale? Paperak ere utziko dizkizut? Bazpare? Vale. Venga. Kaixo, ongi etorriak. Zurriolako butakara, gaur ere hemen gara, lehenengo egunez, Donostiako zinemaldiaz hitz egiteko gogotsu. Eta nire ondoan ditut bi gonbidatu berezi, edo behintzat niretzako bereziak direnak, nire kozuzendariak direlako. Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga. Eixo. Kaixo, egun hon. Bueno, lehenengo aldera, Aitor. Urduri. Eta urduri baldima zaude, zergatik zaude urduri. Zerk urduritzen zaitu gehien? Ba,
Neiko lasena, hoi, izan momentu enten. Onda, siga. Ez, momentu enten, neiko lasena. Petxatu, denboraekin gehiago urduituko garela, gerturatu alaz bat gala. Baina, egia esan, atzo bain egon pixkat urduriago. Ta hori izan zen, batez ere, ba, gauza asko genitulako itxeko. Ez, gauza txiki asko eta hori, eta zaudelako horretara eta dana ondo joateko. Iristen danian ja pixkat feedbacka, zuke usteot antzea biziko zula, izten danian pixkat feedbacka jendiana, ikusi dutenak, eta zei dut zaien eta hor bai ja usteot dantzan jarriko gaila urduritasunekin. Eta zu, Jose Mari, momentuz ere, lasai? Beno, urduritasuna nabaritzen hasia naiz. Ez indarra askorekin, baina bai, pixkat urduritzen hasia. Nik uste dut urduritasun puntuik altuena izateala prentxapasea edo prentxapasearen ostekoa, ez? Hor ja gutxi gora bera ikusten duzu nondikan nora jun daitekeen jendiaren eritzia. Batzuetan gertatzen da baita ere prentxak eritzi bat eukitzea eta gero ikuslegoak beste bat, baino hala ere nik uste lehendabiziko neurgailu bat dala eta ikusiko dugu, hacemos di Juan. Orduan bi arratsaldean dala prentxapasea, ez? Zazpiterdietan uste dut hor momenturik latzena izango da alde hortatikan. Eta zer ikusiko du ikusleak pelikula hontan? Zer ikusiko duen, jo. Ba. La trintxera infinita da, ez da pelikula. Bai, la trintxera infinita da pelikula, eta bueno, ba, ikusiko duena da, ez dakit, zaila da igual esaldi batien sartzia, ez da, bi ordu tardiko pelikula da. Eta esan, hoi izan liteke? Zenbat irauten duen pelikulak eta... Ni oso sentitzen naiz, uste dut jendie... Zure bai, Jose Mari? Bueno, ez dakit, nik uste dut esan genula ez esateko. Jendia ez espantatzeko, baina bueno, tira. Bai, nik uste... Bueno, baina, uste dut maia zeo pixkat desarriatzen igual lortuko dugu. Epopeia bada, epopeia domestiko bat, horrondo nabil. Eta azkenian, azten da izaten gauza bat, dala pixkat, bueno, ba... Tentxoagoa, thrillerra, nik uste dut hor badagola intriga potente bat, hola espero dut bentzet. Eta gero hori bilakatzen doa pixkat zerbait edo, historia psikologiko eta emozionalagoa edo, ez? Eta nik uste dut horrek garapen horrek, bueno, ba, eran baten duela pixkat trintxera, ba, nahi dugun tokira. Hortaz gain, sinopsiari heltzen badiogu, ba, sinopsia, jentiak ez dakin entzako, jente asko ongo dala, da gizon bat, gerra zibilean, ba, beldurragatik, akatu ingutelako eta beldurragatik, ba, eskutatu egiten da, zulo batian, bere emazteakin batera, bere emazteak lagundu egiten dio, ezta? Eta pentsatzen dutena izango gana aste batzutako, izi biakatzen da hilabete batzutako, eta hilabete horiek biakatzen dira urtiak, ezta? Beraz da olako, ez dakit, esaten duan moduan, hasieran esan duan moduan, ba, olako odisea bat, 33 urte jasotzen dituna, eta, bueno, espero du jentia gustatzea. Bai, esan beharra dago, kasu errealetan oinarritzen edo behintzat inspiratzen den historio badala, ez? Bertan kontatzen dana fikzioa da. Personaja benetan existitu zen, edo? Ez, Higinio Blanco dala, bueno, gure protagonista, ez, Antonio de la Torrek egiten duen pertsonaia, berez etzan existitu, baina Higinio Blanco sortzeko, bueno, bai Higinio Blanco eta bai Rosa bere maztea sortzeko, ba, bueno, oinarritu gea edo inspiratu gea, zea, sator deitzen zian hoietan, ez, satorrak izan zian, gerra zibilaren ostean edo ba, beldurrangatik beraien etxeetan izkutatu zen jendea, ez? Eta, bueno, Aitorrek esan duen bezala, ba, kao, hasiera batean izkutatu zian pentsatuz egoera segituan aldatuko zala, edo gero ea gerra mundiala amaitze zen, eta juntzian beraien itxialdi hori luzatzen, eta kasu batzuetan 30 urte baina gehiago irautera iritsi zen, ez? Eta zer galdu zaizue zuei, hor, Andaluzian, Espainiako Gerra Zibilan, gaina, Gerra Zibilai buruzko pelikula asko indira, eta badirudi jendiari ez zaiziola gehi interesatzen gai hori, eta zergatikan erabaki zue horri buruzko pelikula bat egitea. Bueno, nik, bola, botako dut zarreratxoa, eta gero, Jose Mari izan zen ez pixkat historiek arrezuna, nahiago beako betetzia hori, baina hasieran gertatzen dena da, historiak kontatzen dizuetenean, hor dagoen indar hori edo oso importanti izaten dela, ez? Mm-hmm. Hor daukan, hasierako ez dakit engantxe hori du, ezta? Zein zen engantxe hori? Gizon bat eta bere emakun, bere emaztia, 33 urte zulo batien sartuta, ez? Zulo fisiko batia, baina aldi berian
zulo mental batian, ezta? Gizona hortxe eta emakumea behari lotuta nola bat, ezta? Eta nik uste dut goto gualtzuk azaltzen bauzula hasiera. Ez, bueno, baina pentsatze galdera bai, joan zeintzan zer galdu zaizu, zergatikan, gerra zibila... Bueno, historia Espainian. Sortu zen, gaina zinemaldian ideia neri okurritu zitzai. Ia danik planteatu nuela hasieran, ez? 30 años de oscuridad deitze zen dokumental bat ikustetik, ez? 30 años de oscuridadek kontatzen zuen ba Satorren esperientzia, ez? Batez ere, bueno, ba zeon hor Sator nagusi bat, baina Sator desberdinen historia kontatzen zituzten, ez? Eta iruditu zitzaidan oso pertsonaia proposak ziala bildurraren inguruko alegoria bat eta metafora bat sortzeko, ez? Hori alde batetik, eta gero baitaren ikuste eta hasiera-hasieratikan proposamenean zeola itxialdi osoa kontatu izkutatuaren ikuspuntutik atera gabe, ez? Edo behintzat bere ondotikan aldendu gabe, ez? Bai. Eta claro, proposamen horrek ekartzezuna zen ba zineak dituen elementu desberdinekin jolastea, ez? Eta nik uste hori zala guretzako interesgarriena, ez? Agian hau da ikustea, pertsonaia honek zer entzuten duen, zer ez, zer ikusi alduen, zer ez, zer ikusten ez duen baina entzun dezakeen, ez? Orduan hor elementu desberdinekin jolasteko eta jokatzeko aukera ematen zuen istorio bat zen, ez? Baina ez da kasue beldura Aitor, jendeak pentsatzea, jo, pertsona bat, 33 urtez, bere etxean, izkutatuta, pertsonari, bueno, ez dakit, bere bizitza segurazki aspergarria izango zen, eta behar bada pelikulare aspergarria izango da, ez da nik behar bada hori entzun da, ez zait oso erakargarria egiten. Ba, bueno, pelikula... Gauza gutxi gertatzen dira, pelikula no, nola da, zera, oso kontemplatiboa, oso... Ez, azkenen 33 urteko historia kontatzezu, eta 33 urtetan historia motela eta asperdurazko izan dabe, gauza asko gertatzen dira, baten bizitzan, ez da? Hori nola bait, bueno, hor dago. Eta, pixkat, zela zen galdera barkatu, esan duzu? Ea, ber, etzaion jendeari aspergarria egingo, ez da? Pentsatzea, 33 urtez... pertsona bat egon gala izkutatuta... Bueno, nik... Gero hori gero ere pelikulare horrela izatea, aspergarria izatea. Beti dituzu arriskuak hartu biharra, aizanien pelikulat martxak hartzen. Beti ongo dian maiganien aldeko gauzak eta kontrakuak, ez? Zatezu, hau gustatzen zait, baina beste arrisku hau baduka. Baina, bueno, hori daukat lan honek, ez da? Arriskuak hartu behar dituzu, bai edo bai. Pelikula honen kasuan, hori gertauleke hasiera batian batzui, baina uste dugu, ba, bueno, lortu dala kontatzia era batera hori edo nolabait ekiditeko edo, bueno, pixkat beste bide batetik edo erakargarriago egiteko, ez? Ze uste dugu, Jose Marika epatu duen aritik, ez da, pelikula honek, bueno, elementu narratibo desberdinak aukitziaz gain, gero ja baita ekarpen bat egiten du kapa desberdinik dagokionez, ez? Beldurra eta bueno, pixkat alegoria desberdina daude hor, matrimonio baten bizitza eta hor ondik esken gora berak eta ondik esken garapen bat batzutan ba bueno, nahi ez duzun bide batetik 33 urtean, ezta? Horrek ematen dizu nere ustez mami oso interesgarria pelikulia erakargarria egiteko. Mm-hmm. Espero dugu lortu izana. Bueno, zua dos, ezta, Jose Mari? Bai, era bat ados. Egia da hor erronka bat dagoela. Edo zegoen, ez, hasiera-hasieratikan dala, agian filmaren hasiera eta amaiera oso argi zeuden, baina egia da gero zure buruari galdetzen diozula. Eta nola beteko dugu, ez, bigarren zati hori, ez, edo, bueno, azkenean hiru aktotan banatzen danean pelikula bat, ez, bigarren aktu hori luzeena dala, ba, baita ere, ba, askotan zaiena da, ez, bueno, ba, ikuslearen interesa hor mantentzen, ez, eta tira, ba, Aitorrek esan duna, azkenean bizitza batean gauza asko gertatze dira, eta horri eutsi diogu, ez, beraien arteko erlazioari eta beraien arteko konfliktuei. Nire iritziz, pelikulan aktorak oso ondo daude. Gustatu zaizu? Asko. Posten naiz. Ikusten zen nuen, sorpresa eraman zenuen gauza batzukin? No? Ez hain beste, baino egia zen bai asko gustatu zitean, bai Antonio Latorreren lana, eta bueno, hori ere aurretik ezaguna zen, drama asko ditut, baino gero ere atentzioa deitu zigun askori Belen Cuesta, ezta? Belen Cuesta, batipat komedia egiten duen aktore bada, eta hemen egiten duen lana
goraipatzeko modukoa, ez da? Edo, bueno, biena, pentsatzen dut. Bai, orokorren poso-posio da aktore guztiekin. Hor badaude beste personaje batzuk, hirugarren bat oso importantia nabaita, Gonzalo jentia ikusiko du, eta, bueno, ez du gehiago espoliatuko, baina hor badaude personaje batzuk edo, ez dakit, ekarpen potentea egiten duena historian, ez? Belenen kasuan, claro, komentatzen genuen, Satorra dago, estena guztian, bere ikuspuntutik kontatzen dugu. A priori ematen du bea dala protagonista absolutua, ezta? Baina komentatzen genuena bikote baten historia da baita, ez? Mm-hmm. Satorra da honien bea barruan sartuta, Satorrak ez badoka bere konplizea, horrez daukaz ere ginik, ezta? Orduan, emakumea da, kasu honetan, Belen, Rosa, personajia, Satorra bezain garrantzitsua historia honetan, esango nuke nik, hori ja bakoitza balautuko du, baina ez bakarrik ikusten duzunean bertan egiten ematen dizunagatik. Gero baita proiektatzen duelako asko ofean dagoena, ze Belenek, Rosak, nolabait edo bizitza eta aurrera eta behar du barrunuz begira, baina baita kanponuz begira, ez? Herrinuz begira. Orduan, zentzu horretan oso personaje, ez dakit, erronka hondiko zea bazan, eta Belen, ba, askotan komentatzen duguna, ez da, Ferrari bada, Antonio da moduan, eta erronka horri eutxi eta gainea horren gainetik pasada. Bueno, zinemalde honetan, La Trintxera Infinita orkesten duzute, gazteleraz, eta batzuk ere horrekin narrituta egongo dira. Ez dizuet galdetuko zergatikan gazteleraz. Bueno, aizea, pixkal lerro artean aizea pixkatu galdetu nahian, ez? Ez, galdetu nahizea beste gauza bat eskatu jatena galdetzeko, eta da, ea egingo ditugun pelikulak euskeraz. Bai. Auta gero. Bai, espero dezagun baietz, ez? Hori izatea pixka bat historioaren arabera, ez? Adibidez, La Trintxera Infinitak zentzua zuen Andaluzian izatea, Euskal Herrian baino gehiago, gainea, hasiera-hasieratikan, leheno hasi naizen esaten, ez? Hor bat zegoen dokumental bat, Hiru Soinek eta Andaluziako La Claqueta ekoiztua, eta Hiru Soin eta La Claqueta hasiera-hasieratikan egon zian baitere fikziozko proiektu honetan. Beraz, zentzua zuen Andaluzian izateak, ez? Eta horregatikan izan da horrela, ez? Bueno, oraintxe bertan ez dakigu hurrengo gure proiektua euskeraz izango den, ingeles ez, gure betiko lan egiteko modua hori izan da, ez? Pixka bat historiaren arabera hizkuntza erabaki, baina oso eroso gaude noski euskeraz filmak egiten, oso eroso eta gustatzen zaigu gainea ala izatea, eta bai, ni ziur nago egongo direla euskaraz egindako filme gehiago gure aldetik. Zinemalde honetan, La Trintxera Infinita orkestaz gain, Kimuakeko pasean Materoen Ama film laburra orkestuko duzue, dugu, baitara bai. Ez da? Bai, hori da. Jamen sartu inaiz. Bai, oso ondo inozu baina. Oso ondo aiza, eh? Oso ondo aiza, bidatez. Eskarrik asko, etor. Bai, eta gaina hori da gauza bat, gu jartzen, hau nire gatik esate dut baita, ez be? Azkenean film luze batek ematen duzu noi hartzuna eta itzala, ba, opiskat, horretara zaude, ez da? Eta baina gogoratu egin behar dugu baita Kimuaken pasean, larun batean, lauter ditan beste labur batzukin batera, ba, Mateoren Ama izango dugula Iban Zalduaren relato batien oinarrituta, ama relatuan oinarrituta eta, ba, bueno, ba, historia txiki bat, gertukua, baina, bueno, bako bere ambiguotasuna bere, bueno, espero dugu entzete horretara eramatia publikuari eta posi gaude egia esan eta baita pixkat honek erakusten du baita ba, Josemarik ez zuen hori, ezta historiaren arabera aukeratzen ditugula askotan elementu ezberdinak eta tartian importantinetako dana, dala hizkuntza. Oso ondo ba. Bueno, ba, sorte egon. Eskerrik asko. Zuek daukasuten sorte honaren eretzako izango alako, beste osatzen artean. Bai, hori da, sorte hon zure. Eskerrik asko zure bai. Eskerrik asko biek, eskerrik asko Josemari, eskerrik asko Aitor. Eskerrik asko. Eta orain, Kristina Zorita hortengo zinemaldean ez da gurekin izango, baina dagoeneko bera hainbat zinemalditan egon denez, pelikula asko ikusi ditu eta hoietako batzuk gomendatuko dizkigu. Gehientxoenak ere, Perlak atalean aurkeztuko direnak. Ez galdu. Ez galdu.
Ba, niretzako Perletatik datozenak, Cannesetik datozen gehientsunak gomendatuko nituzke, eta Berlinetik datozen guztiak ere gomendatuko nituzke. Baina, bueno, aipatzearen, balkan batzuk aipatzearen, lehenik eta behin urrezko palmabera irabazi zuena, Parasite, edo euskeraz eman da Parasitoak, Bon Jonhuren film hori, klasen arteko lehia baten erretratua, nahiko komedia beltza, nahiko bitxia, eta nik esango nuke, arriba iabajo, Britania telesaio horren bertsio bat da, baina ankerragoa, askoz ankerragoa, umore beltza josita. Bestetik nire bihotzekoa izan zena bai zinemaldian, bai Cannes-eko zinemaldi horretan, eta oraindik ere, Celine Sciammaren film bat, Un portrait de la jeune fille en feu, edo zutan dagoen emakume gaztearen erretratua, amodio historio bat, bai bi emakumen arteko amodio historioa, baina baita ere artearen inguruko amodio historio bat, eta nola ez ere adierazpen politikoa, izan ere filmaren parte handi batean, gehientsuenean ez dira gizonak agertzen, nik esango nuke film feminista bat dela. Eta Cannesetik hirugarrena, ba, agian beste adierazpen politiko bat, Le Miserable, Lady Latch, gaztearen filma, bere lehen filma da, eta zuzenean Cannesetiko sail ofizera joan zena, eta saria irabazi zuena gainera, gogoratu behar da, film horren lehen parte bat edo film labur bat, izan berekoa, hemengo zinemaldian, giza eskubideen zinemaldian ikusi genuela, bera da, auzo txiro batean, Pariseko auzo txiro batean, hor sortzen den polizian eta gazten arteko historio bat, benetako historio batean oinarritua, eta esan bezala, gogoratu izan hori, laik edo horrelako zerbaitena, bere izango dela mendik aurrera jarritu beharreko zinegile bat. Berlinetik berriz, Amazing Grace gomendatu nahi dut, festa bat da, eta zineari eta baita musikari omenaldi ederra. Sidney Pollackek 1982an Aretha Franklinek emandako bi kontzertu filmatu zituen, dokumental bat egiteko nahiez, eta zin izan zuen bokatu, hori geratu zen alde batean, batzuk esaten dutelako klaketa zuelako erabili eta zin zen montatu, baina bueno, egia esan Sidney Lumet hil baino lehenago eskatu zuen hori bukatzea, eta Berlinen ikusi genuen, eta zen bezala sekulako festa bat, omenaldi bat, zendu berria den Aretha Franklini, eta baita ere zine eta zine musikalari esan genezake. Eta ahaztu ezin detena da, My Love, My Son, Solo, My Son, barkatu. Pelikula horrek irabazizu dutun Berlinen bi sari, bi gizonezko eta emakumezko aktore nagusiek irabazitun saria, eta bera erabiltzen du politika, txinako politika hori, ume bakarra izateko politika horren inguru hori hartuta, hartzen du azken hogeita hamar urtetako txinako, azken hogeita hamar urtetako bilakaera, eta nik hori gomendatuko nahi nuke. Ba, egia esan, aurten ez naiz zinemaldian egongo, Londresen egongo naiz master bat egiten gidoigintzaren inguruan, eta ondorioz, saiatuko naiz blogari eusten, saiatuko naiz pantalla hundian eitb.eusen daukazuten blog hori berriztatzen, bentsat, eta ikusi dezute egun hauetan egin ditut jagomendioak, eta mendik aurrea, ba, saiatuko naiz urrian adibidez, Londresen dagoen BFI zinemaldiaren inguruan berri gehiago ematen, azken urteetan egin duten bezala, akreditatu bai naiz. Da beti bezala, disfrutatu, gauza asko daudelako, bai sail ofizialean, bai Perletan, eta bai hor dauzkatuten zinemiran ere, gauza erretratu edo radiografia polita da bai dago euskal zinearen inguruan, baina nola ez, adibidez sail ofizialean esaten genuen, zuzendari berri edo ezagun ez dien asko baitaude, eta horiek deskubritzeko, horiek ikusteko edo ezagutzeko aukera ederra dela aurtengo 77. Edizio hau. Garainok itzuli digu lekua, baina ez dadila oso urruti joan. Nik utxe egiten badut agian bera izan daitekelako eta aproposena saio hau gidatzeko. Baina tira, aldatu dezagun gai ez. Hasieran esan dizuedan bezala, Kanaldudeko lagunek atal berri bat estreinatuko dute Zurriolako butokan. Zinetika. Jaialdiak, zinemaldiak sortzen duen burbuila handi honen atzean, jende askok egiten du lan.
eta hoietako askok itzaleko lana egiten dute. Zinemaldia barrutik ezagutzeko proposamena aurkeztuko digu Zinetika Atalak. Ikus dezagun lehenengoa. Arratsaldeon zinezale amojatua, ongi etorri Zinetikara, Zinemaldiaren atzekaldeko aratunatak erakusten dituen saiora. Gaurkoan joanen gira Tabakalerara bertako proiekzionisten lana ezagutzera. Goazen! Zaten gira zurekin izatea hemen gaur. Esaten aldi guzu hemen zinemaldian zein den zure lana? Baina aurten teknika saileko parteetako bat naiz. Pelikulak iristen zaizkit eta nire ditut bost pertsona pelikula horiek ikusi ahal izateko. Orduan saletara sartzen ditugu, beraiek txekiatu egiten dituzte. Eta dena ondo balin badago, aurrera arazoren bat balin badago, ba hori konpondu behar da, bai kopia berri bat eskatzen, ala aldaketa batzuk egiten, eta bueno, da azkenean dena prestutzi behar dela eta ondo utzi behar dela jendeak pelikulak zentatu balizatiko eta dena ondo jutea, ez arrarriko. Justu, eskuetan dituzun bi elementuak, azaltzen alik diguzu zein zer dira? Bai, bueno, hau da bobina bat 35 mm tako pelikuletako, aurten denak arroio dira, hau da arroio txikietatik proiektore batetik bestera aldatzen direnean, baina berez bestela hauetako handietan montatzen da. Eta, bueno, olako kaxetan dator zine digitala, hasi que, beraz, esan diguzu filmak ukaiten zenituztela edo pelikulean edo digitalean eta zein formatan agertzen dira eta horrek zer eragindu zure lanean? Bai, bueno, analogikoak direnak aurten oso gutxi, 8 esan bezala, askoz manualagoak dira, egia da denak proiektatzen ditugula arroio, ez da bobina oso batean sartzen den gauza bat. Eta, bueno, gero digitalekin azkenean oso informatikoa da dena, ez? Batzutan lana errezten du eta beste batzutan okerragoa da niretzako, ni oso nostalgika naiz egia esan. Eta asko maitut eta 35 mm pelikulak, bueno, analogiko gehienak. Eta, bueno, bietan lan egitea oso polita da, baino. Eta gian azken galdera bat, zuk zein ahreman duzu zinemaldiarekin, badu aspaldi etortzen zarela zinemaldira? Bai, ni oso txiki-txikitatik anasen nintzen, nire aita zinemaldiko kritikaria zen, eta, bueno, berak ekartzen zidan pase askotara, esaten ziote, nolera mangezu zure alaba, pase horretara, baina, bueno, nik oso txikitatik mamatu dut, bai etxean eta bai zinemaldian zinea. Eta, bueno, niretzako zinemaldian lan egitea ez da lan polita delako bakarrik eta lan interesgarria baizik eta, bueno, niretzako binkulo polit bat da. Emozionalagoa dauka. Saioaren bukaerara iritsi gara eta orain gure kazetarien txanda da. Urtzi Urkizu Berriako kazetaria egunero izanen dugu gurekin eta egunero norbaitekin etorriko da. Urtzi, kaixo, norekin etorri zara gaur? Ba, Inaxio Esnaolarekin. Inaxio Esnaola Irutsuloko Hitzako kazetaria dugu. Heavy metal zalea eta irratsaio bat ere oso bide luzea egin duen irratsaioaren esataria, eta 5 urtez Zurriolako Butakako aurkezle izan zena. Beraz, izan behar nizu. Zurriolako Butakako zaleek ezautzen dute ondo Inaxio, eta honena da, ario hautsa ematea, eta konta dezala zer ekarri digun gaurko saiorako.
Eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta bai, egia da desberdina dela hemen egotea, Anabel. Baina etxean bezala, ez, bai, Inaxio? Bueno, ikuste etxea desente hobetu dela, Bai. Zut desente hobetu dela. Aurrera penak egiten ditu orduan. Batez ere, nire horre ikusten dena desente hobetu dela, baina... Bai, bai, egia da. Nik uste aurkezlea, di dagokionez behintzat, jatorragoa eta behintzat guapagoa den norbait jarri dutela, eta bazen gara jaurtzi. Guapagoa, lehengo guapogoa ez duzu esan, guapagoa. Da, bai, intzire ere guapogoa ikusten dut, Bale. Inaxio, izan ditugu Moriarty etxeko hiru zuzendariak, La Trinchera Infinita filmari buruz aritu dira, satorren ingurukoa, zuek ere horren inguruko zerbaitean aritu zarete, ez da? Bai, nik uste dute baduela... zer kontatu filmak, ikusten duena gero ulertuko du ez, eta nahi genuen pixkat ikuspegi historikotik, jo, eta horretarako hitz egin dugu, bueno, memoria historikoan aditua den kazetari batekin, Aitor Azurkirekin, zehazki, eta oso interesgarria bere testigantza ez, berak ezagutzen du, historia ezagutzen du satorren, bueno, pasarte hauek nolakoak izan ziren, ze bizi behar izan zuten, eta ikuspegi historikotik eta memoria historikoari dagokenez, ba oso irakurketa polita eskaini dugu eta bideo batean jaso nahi izan dugu. Eta jaso duzu, Bai, noski. Ikusteko prest bai. Gaudegu. Bai, ea zer iruditzen zaien ikusentzulei. Bai, oso ezagun egin ziren pelikulekin baino bat ipat liburuekin, liburu mitiko badago, 1977an Manu Leginetxek eta Jesus Torbadok atera zutena, eta oso ezaguna izan da Espainia mailan, eta bueno, guk kazetariok, kazetari garen enean ebai, ba, jarraitu izan dugu, edo behintzat bueno, ezaguna egin da oso liburu referentzial bilakatuan, abe esatearen, bai memori historikoan inguruan, eta bai, oro, arrabain uste, gizartean gai honetan interesadakan jendearekiko, bat ipat horregatik, 77ko liburu bat delako, kontuan hartu 77an ze gara izan, eta liburua nuzeta referentziale behiakatu dela, mitikoan hobet esatearen. Roda, ze akabau. Han fusilao a la arena. Al Enrique, al Andre, Arkijo. Bai, zalantzari gabe, bueno, gauzetako bat ziur izango zela bildurra, ez? Eriotzari bildurra edo torturei bildurrak eta bar, eta bueno, eraberean ebai familia ez ikustaren bildurra. Batez ere horregatikan, azkenean, bueno, asko anarkistak, sozialistak, alkati izan dakoak, batez ere ardura politikoa zeukaten gizonak, kasuntan gizonak izaten zutelako gara hortan ardura politiko handiena baino, eta izkutatzen ziren beldurraren gatik. Beldurra eta batez ere represioa eta tortura. Galdera ona da eta erantzun oso zaila. Nik uste dut alde batetikan ausarta dela zure bizitza mantentzen dezulako, baina era berean ebai bizitza osoa manten dezakezula edo egon zaitezkelako han bertan, baina era alde beste aldetikan ere bestatzuk gurezakete modu koldar bezala. Zergatik? Ba, azkenean ez zarako ausartu hanke egitera, ez zarako ausartu aurre egitera, ez zarako ausartu azkenean ies egitera eta askatasuna lortzera, ez da, batzuk egin zuten eta lortu zuten, egon ziren sasoi baten sartuta gorderik, eta gero aukera ikusi zutenean bizilagunei eskerrak edotiak, edo familiari eskerrakiak ies egin eta frantziara egin zuten ies. Están diciendo que ha hecho cosa horrible. ¿Quién ha dicho eso? Todo el mundo. Bai, nire uste zalantzari gabe heroiak direla ezin dela uka, era berean biktimak ere bai, zergatik. Biktima asko eta asko heroia bilakatu zilako, heroi anonimo. Hori gerra zibilean, 36ko gerran oso tipikoa da, oso ohikoa da, beste gerra batzuetan ere bai. Jende xea delako azkenean heroi bilakatzen den, hortaz niretzako heroia dira. Azkenean gure kaletan, gure herrietan, gure dendetan dagon edonor izan daitekelako azkenean heroi anonimo bat egiten dulako, ba, resistentziarekin eta duintasunarekin zerikusia dokan zerbait. Prometeme que no va a salir si yo no estoy aquí.
Bai, ba, gure ideia funtsean izan da alde batetikan ekarpen bat egitea, alegia etzegolako Gipuzkoa mailan inolako zerrendarik Gipuzkoan borrokatu zuten gizon eta emakumezkoen emakumeak ere egon zirelako zerrendarik, orduan hori ere berreskuratu nahi izan dugu, jaso nahi izan dugu eta digitalizatu. Zerrenda 12.000 borrokalari lortu ditugulako, izan da gure ekarpen historiko bat, nola esatearren, eta gero talde batetik nahi genuen pixka bat familietan gorderik geratu diren testigantzak, duintasuna eta resistentziaz beteriko testigantzak, biktimak ere izan zirenak, zalantzari gabe, eta heroiak ere parte handi batean, esan daiteke, ba, berreskuratzea, ezta? Bai beraien objektua, bai beraien dokumentazioa, eta bai beraien historiak. Eta azken egin deguna izan da hori, dokumentuak eta historia biltzeaz gain, objektuak ere bai bildu, eta pixka bat gure ere akarri berreskuratu ba, heroi hauek eta biktima hauek, ez, era berean. Dugu, zuk aipatutako Aitor Azurkirekin egindako bideoa eta ze bestelako gai jorratuko dituzue hitzan eta baita gure saioko ataletan ere bai. Bueno, aipatu behar da, aste honetan bertan osatu dugula alea zinemaderi begirakoa eta portadan jarri dugu hain justu Maider Fernandez Iriarte, zinemagile donostiarra, bere lehendabiziko film luzea aurkeztuko du zinemaldian, Las Letras de Jordi izenekoa, elgarrizketa mamitsua egin diogu eta nik uste mereziula irakurtzea, nola kontatzen dituen, eta gainera bukaeran spoiler bat ere botatzen du berak, elkarrizketaren bukaeran, beraz nahi duenak irakur dezala eta jakingo du, zeren bai du proiektu berriak. Eta gero bestalde, ba, oso bestelako gaiak, ez? Bietu nahi izan dugu zinemaldea duen bereizgarritasun hori, eta bada bat, ez? Beste askoren artean, zientzia eta zinema bai uztartuko dituzelako, dagoeneko Belodroman hasi dira eskaintzen Tximinoen erresuma, eta bertan, ba, izango dira Donostia International Physics Centerreko zientzialariak azaltzen, zehazki ba, filmak zer iradokitzen duen, edo eta berez, eta beraien egitasmoa ere zein denez, zientzia eta zinema uztartzarena, eta beraiekin hitz egin dugu, eta hori adibidez, paperan irakur daiteke, eta bideo baten ere jaso dugu, eta gerora, ba, bueno, beste erreportaje batzuk ere aipatzearen, ba, La Trinchera Infinitaria ere tartea eskaini diogu, ikusi beharrekoak ere zerrendatu ditu Beñat Parra gure lankideak, ez dakit jendeak ere iritzi bera konparituko den, nik uste baietz, nahiko ondo aukeratu dituelako. Eta bideoi dagokienez osatze aldera Juan Migutierrezi omenalditxo bat ere egin nahi diogu guk. Iaz gurean izan zen ere bai. Hori da, egin dizkiote asko eta guk ba bueno, hainbat pertsonei galdetu diogu aber bere ibilbidea zer izan zen eta ze ekarpen egin zuen eta zinemaldi alternatiboa abiatu duena ere ba izango dugu izpide, zeren bideo batean jasoko dugu ba egitarauak dakarrena. Eta gainean ikusten nahiko bideo ganberroa izango dela, hori ikusiko da, eta benetan interesgarria, ez da pixka bat, hori lau bideo horik edo osatu eta eskainiko ditugu hemen. Bueno, eduki interesgarriak, eh? Bai, zinemaldea bai ditu, bai ditu alako gaiak, gu beti ere Donostiaren ikuspegitik hasiera batean, baina gero beti ere ba, zinemaldea bera dituen berezitasun edo pizgarri horiekin. Urtzi, zurekin noa orain? Bai, esan. Bitxikerien gatik galdetuko izut, Donostiako zinemaldean sailez berdinak izaten dira, bai? Proposamen berezirik baduzu? Ba, bueno, film berriak normalean izaten dira, estreinatzen direnak, baina atzera begirakoa ere izaten da. Eta aurten Roberto Gabaldon zinemagile mexikarraren inguruko atzera begirakoa dago, eta zinemaldikoek osatu zuten bideo bat haren filmekin nahiko txukuna, eta ze iruditzen zaizu ikusten baldin badugu? Ba, ikus dezagun, proposamena baldin bada. Yo la quiero desesperadamente, Gabriela. Locamente. Y no soy experto en materia de amor. Amor. Lo dice usted como si fuera una palabra vacía. A lo mejor está enamorado de ti. ¿Y eso qué es? Que le gustas por fuera y por dentro. Nunca me ha visto por dentro. Me acordaría. ¿Y cómo se llama esa princesa? Blanca Flor. Quieren casarla con un príncipe. ¿Casarme, profesor? Usted conoce bien mis ideas sobre el matrimonio. Esa absurda esclavitud de la mujer. No puedes dejar pasar una oportunidad como esta.
Y mira que al hablarte así lo hago en contra de mis propios intereses. ¿Cómo está tu señora? ¿Cómo podría estar? ¿Casada conmigo? Contentísima. Mira, hablemos claro. El matrimonio acaba con el amor. Sí, porque eres la venganza. ¿Venganza? Eres la muerte del amor. Eres tan estúpido que no comprendes cuánto te desprecio. ¿Por qué me miras con esta cara de idiota? ¿Tiene usted tal encanto para decir las peores cosas, madame? Que nadie se atrevería a no perdonarle sus sarcasmos. ¿Y a ver cómo me llamo yo? ¡Imbécil! Así me conoció. ¡Ay! Yo no aguanto eso. ¡Calla, Sancho! Nunca te había visto perder el dominio de tal forma. Te haría falta un trago. Otra. Conmigo, como en los buenos tiempos. Que beban todos, hasta la última gota. Hasta el exterminio. Por fin de cuentas, esto no es sino un anestésico, como cualquier otro. Alcohol. ¿Cuánto tiene uno que beber para no pensar más? Vino en tu cabeza hace decir cosas locas a tu boca. ¡Ahora sí que se va a poner bueno esto! El señor presidente del Tribunal Superior de Justicia. El señor presidente del Congreso Local. El señor recaudador de rentas. Ahora sé quiénes son ustedes. Y todo lo que valen. Son los mismos que en la escuela al recibirse juraron ejercer la profesión como un sacerdocio. Con desinterés. Con generosidad. Y ahora se arrodillan ante el dinero y se arrastran ante los poderosos. Ustedes pertenecen a ese círculo que triunfa en los salones y que figura en las páginas sociales de los periódicos. La heroicidad y la intrepidez del espíritu los aterroriza. Por eso forman este fraternal grupo de elegantes tramposos que quieren corromper a todos los que tratan. Tira, ikusi ditugu ba, Roberto Gabaldonen pelikulak, urtzi, zuk baduzu intentziorik, horietakoren bat ikusteko edo? Bai, baduta asmoa, bai? Agian bihar joango naiz bat ikustera, eta gero badao bat nahiko berezia, agian interesgarria izan daitekena, La Noche Avanza, kritika bat entzun nuen interneten, esaten zuena pertsoneia guztiak oso gaiztuak direla, eta protagonista omen da pilotari bat, Marcos Arizmendi, pilotari arroxko eta arropuz bat. Ea ikusteko aukera daukagun, eta gero kontatuko izugu hemen pilotari horren historia. Omen hori galdetuko izut, ea ala zen edo ez. Omen esan duzuta. Bueno, ba, minutuak aurrera joan zaizkigu eta Zurriolako butakak gaur bereak egin du. Ba, bukaerara iritsi gara, baina badakizue egunero zinemaldiko film baten irudiekin utziko zaituztegula. Gaurkoan, Alejandro Amenabarren, Mientras dure la guerra filmaren irudiak. Badakizue bihar ere gurekin zita duzuela, eh? Ez utzik egin, aio! Atención! Hoy queda declarado el estado de guerra en Salamanca y con ayuda de Dios en toda España. ¡Viva la muerte! ¡Viva! Viva la muerte. O sea, muera la vida. Yo, que soy experto en paradojas, os aseguro que nunca he logrado entender esa.
Vencer no es convencer. Conquistar no es convertir. Venceréis porque tenéis fuerza bruta de sobra, pero no convenceréis, porque para convencer hay que persuadir. Todos somos españoles. ¡España! El valor no solo se demuestra en combate.